Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuak izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna. Erruki dakigula jainko guztiz altsua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Jainko ahal guztidun beti erekoa. Sendotu gugan sinismena, esperantza eta maitasuna. Eta egizu hitzematen diguzuna lortu ahal izateko maitaritzagula zuk aginduak. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko tarrege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Apokalipsi liburutik. Ona zer dioen amen deritzanak, testigu leial eta egiazkoak, jainkoak egindakoen sorburu denak. Ara, atean nago deika, norbaitek nire ahotsa aditu, eta atea irekitzen badit, barrenean sartuko naiz eta elkarrekin afalduko dugu. Garailea nirekin eseriraziko dut nire tronuan, ni ere garaile atera eta nire aitarekin beronen tronuan eseri nintzen bezala. Belarririk duenak entzun beza espirituak eliz elkarteei esaten diena. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Jauna dut hartzai ez naiz ezeren beharrean. Jauna dut hartzai ez naiz ezeren beharrean. Larre gurietan etzan arazten nau. Ur bazter lasaira eramaten nau. Jauna dut hartzai ez naiz ezeren beharrean. Ibar beltz ilunetan panabilere ez naiz gaitzaren beldur. Zu nirekin bai zaude, zure hartzai makilak lasaitzen nau. Jauna dut hartzai ez naiz ezeren beharrean. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Jesu Kristoren evangelioa San Lukasen liburutik. Aitzaz zuri jauna. Egun hartan, fariseu batzuk joan zitzaizkion Jesusi eta esan zioten, zoaz, alde hemendik, Herodes zu hil nahian baitabil. Jesusek erantzun zien, zoazte eta esan azeri horri. Ara, gaur eta bihar, deabruak botatzen eta sendatzen jarraitu behar dut, eta hirugarren egunean nire azkena izango da. Baina gaur bihar eta etzi bideari jarraitu behar diot. Profeta ez bait daiteke Jerusalendik kanpora hil. Jerusalem, Jerusalem, profetak hiltzen eta jainkoak zuri bidaliak harrikatzen dituzuna. Zenbat aldiz ez ote ditut bildu nahi izan zure seme alabak, oiloak bere txitaldia egalpean bezala, eta zuek ez duzue nahi izan. Horra bada, hutsik geldituko zaizue etxea, eta esaten dizuet ez nauzuela ikusiko. Hau esango duzuen eguna iritsi arte, bedeinkatua jaunaren izenean datorrena. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Fariseuak evangeliotan gehienetan esan genezake modu negatiboan bezala agertzen zaizkigu. Zuzen ere, fariseuak pixkat hipokresia, arrokeria, Jesusen ganako itxiera, amorrua, bere kontrako, kasi gorrotoa esan genezake, hil nahian asko bere kontrakoak baiziren. Baina denak ez, agertzen dira baita ere fariseu onak, Jesusen jarraitzaile zirenak, edo behintzat interes handiz segitzen ziotenak. Eta gaurko evangeliokoak, nik esango nuke horietakoak ditugula. Horregatik, ikasi zutelarik, Herodesek Jesus hil nahi zuela, bere gana joan ziren abisatzera. Alde egintzazu, hemendik Herodesek hil nahi zaituelako. Baina Jesusek, garbi utzi nahi izan zien, bere eginkizuna berdin beteko zuela gainera, bere bizia ematera etorria zen, eta Jerusalenen hil behar zuela. Eta ideia bat
esaten digu oso importantea. Azken finean, Jesus ez onartzeak, Jesus alde batera uzteak norberari egiten dio kalte. Aldiz, bera onartzeak, bere mezua, bere dotrina, bere bizia eta bere irakaspenak onartzen ditugunean, horrek norberari egiten dio mesede. Horregatik, guk ere eskatzen diogu bizi gaitezela berak eskatutakoa esanez, bedeinkatua Jaunaren izenean datorrena. Aita guztiz ona begira zuri, Jaun handi horri ekarri dizkizugun doai hauei, eta egizu gure zerbitzuaren adierazpen den eskaintza hau irits dadila zugana, eta gorets dezala zure izena Jesu Kristo gure Jaunaren bitartez. Amen. Jauna zu egin eta zure espirituarekin. Gora bihotzak Jaunagan dauzkagu, eskerrak jangoiko gure Jaunari, egokida eta zuzen. Egokida bai eta zuzen bidezko eta salbagarri, non nahi eta beti guk zuri eskerrak ematea Jauna, aita guztiz santu, jainko ahal guztidun betiereko horri, Jesu Kristo gure Jaunaren bitartez. Maitasunean elkarturik, haren heriotza ospatzen baitugu, fede biziz haren piztuera itortzen, eta itxaropen sendoz haren aintzazko etorrera itxaroten. Horregatik, santu eta ingeru guztiegin goresten zaitugu, beti eta beti abesten dizugula. Santu, santu, santua, diren guztien jainko Jauna. Zeru lurrak beterik dauzka zure bizdirak, osana zeru goienetan. Bedeinkatua Jaunaren izenean datorrena, osana zeru goienetan. Santu zera bai Jauna eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazua da santu ogiako hauek zure espiritu isuriz, Jesu Kristo gure Jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogia hartu eta eskerrak emanez, zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Era berean afalondoan kaliz harturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa, eta piztu zerala Jauna, zu berriz etorri arte, hau dugu hau garriona. Horregatik Jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure serbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izango gogoan Jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu maitasun osora. Leon, gure ita santu eta gotzaiarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Era berean, izango gogoan Jauna pizteko itxaropenean diran gure senideak eta hildako guztiak ere, harritzazu zure aurpegiaren argitan. Errukizak izkigu arren, guk guztiok betiko bizia irits dezagun, jainkoaren ama Maria Virginia doatsuarekin, haren senar Jose santuarekin, apostolu santu egin eta gizaldi guztietan zure adiskide izadiren santuekin. Haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoiko alguztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztiak gizaldi
eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure nahia zeruan bezala lurrean ere, emaiguzu gaur egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero, ez gaitzazu ziten taldian erotzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik emaiguzu pakea gure egunotan. Zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Zurea dezu erregetza, zurea gospeta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet, nere pakea ematen. Begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu Elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren pakea beti zuekin eta zure espirituarekin. Emaiozue pakea elkarri. Jangoikoaren bildotsa zuk kentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa zuk kentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa zuk kentzen dezu munduko pekatua, emaiguzu pakea. Ona hemen jangoikoaren bildotsa, ona munduko pekatua kentzen duena, zoriontsuak jaunaren maira deituak. Jauna, ni ez naiz inor, zure etxean sartzeko, baino esan zazu bat eta sendatuko naiz. Egin dezagun otoituz. Jauna, gure fedearen sakramentu honek egin dezala gugan berak adierazten duena. Orain irudiz egiten deguna, gero egiaz eta bete-betean har dezagun Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna, zu egin eta zure espirituarekin. Bedinka zaitza dela jainko guziaduna gaitak eta semeak eta espiritu santuak. Amen. Zoazte jaunaren pakean. Eskerrak jangoikoari.